Entrenamendu erdixan sartu gara, izan be, bueno, ba, hemen, inguruan dakoten bikote hau ezagutzeko asmotan etorri gara, Amaia Bernal, atzaldeon. Atzaldeon, bidea. Bueno, denbora aldixa badoia, badakite erdi gaixorik egon zariela, eta momentuz, nik ikusetunan arabera ondo pozik, ez da? Bai, bai, oso pozik, egotekoa, bai. Aurtengo planteamendua edo aurtengo helburua zintu zian, Amaia? Ba, egisa esan, aurreko urtekoa esan behobia. Bueno, asintzen behobia preparaian, eta bueno, ba, gitzu. Ez pasa lesiona iken, o ez pa, zer pasaien, ba, jarrak jukien duzu, eta bueno, ba, asteru dau karreran bat, eta anima bukien gara, eta apuntau, eta ba, go, ba, emaitzak ikusten du, ba, positiboak izaten da bitzela. Apuntau korrikain eta irabazi. Bai, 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 ja. Beti ez, baina bueno, inula karrera batzu, baina bai, ja, otzaian bigaraipenekin, eta podium batekin, hirugarren, hasi que oso pozik. Eta hori lortzeko, aztia zela plantetzen duzu eze, claro, hemen onduan dakoten naube ibilenak horrika iten, ume txiki badakoi, aner, eta klar, badana, hola, bateratzia ez da basan burra izango. Ba, gixe esan ez, baina, bueno, moldatzen gapru bat, ni jornada erdira nau, ordan oin oitu naiz, ba, hori lanea fan, eguardikian entran nau, eta, bueno, txikina, ba, gura ez, ba, gurasuekin geaketan da, eta bestela itatxokin, eta hori, ba, hola moldatzen gata, gero, ba, atzaldiek, ba, hasik. Hartzen dugu, ba, behantzat entrenaiteko. Bestela, ba, lehen ibiltzen ginen mouan, ba, bisoke arratzaldien azkenien be, ba, releuen ibili beginen. Ta umiekin disfruteiteko, ba, momentu ez gaukan, irurok eta gure. Hola ondo moldaik gara gisa esan. Eta hasi da, hemen bestaldeko, ze, hau, bikote korrikalari bat dala esan dut nik, eta hola da, ez da, hasi ratzalde hon. Bai, atzalde hon. Bai, korrikala asko inulako bilok, ez? Bilok hasi ginen korrika bat egiten, eta jarritzen du korrikatzen. Nik kirol gehiago dituta aparte, Amaia gehiago zentratza korrikatzen, baina bai, esan leke horiatz. Hasi zinen korrikatzen unbi auki horretik, eta geroztien be bai, eta hori ez, hori dana ondo planeo bia da. Bai, azkenean umia ekartzea erabakitzen ean, gure aukera da, eta aukera horren barruan zen, ba, entrenatzeko asti gutxi guenekala ez, baina bai genekan oso argi, umiakin disfrutatu mergen nola etzula balio umia utzi eta gu entrenatzea jutiak. Orduan bai, Amaiak esan bezala lanetik atea eta entrenatzea jutea, eta Baskal orduako jaumiekin dau. Eta bani, ba, bueno, segun zer relebotan nabilen, ba, relebotik atea lanetik eta zuzien entrenau, eta normalian ba, lauterretako jatxien dago entrenauta, eta umia esnatzenako ziztatik ja biogoz behak iniz. Bueno, ona, gure gana etorri horretik ja berak bere entrenamentu hain jau. Egunero egin duzu ekorrika edo zela da, zela biada gero emaitzak etorteko hasia? Bueno, gutxinez, aztian bost egun ditu entrenamentuak. Amaian kasuan bostak horreka, nik, ba, bueno, segun bizikleta sartzeo eta mendira o diferente, baina bai, aztian bost egun bihar dia, gutxinez. Eta gero pasatzen da, ba, bikote honen kasua, ez? Bixok egiten dabe korrika, bixok egiten dabe entren lau, baina maiar lortzen ditu emaitzak eta zer egiten dago, ez dakit erbilan adan edo laguntza jelan adan, azier kontei dazu. Bueno, azkenean kompetentzi maila aldeti da ez, nesketan igual kompetentzi gutxi dago eta maila daun puntua da oso puntu ona ez, aurrian dabil. Ni nire denboretan, ba, uno maz den monton, esan honetan. Orduan, ba, bueno, askotan izatea, beak objektiboak oso garbi dauzkala, korrika iten, eta nik ez dauzkatain objektibo zehatzak ez, nik, ba, momentu puntual batean izan lehike behobia bat, edo izan lehike mendiko karrera bat, edo raid bat, orduan, enabain zentrauta karretan, ba, tarte horreitan, esan de, ba, bueno, Amaiak eneko korrika ez. Eta aurreko urtean, ba, bai, ikusten nuen entrenatzen zula ondo, eta emaitzak etziala entrenamentuen ainakoak. Orduan, ba, udaran Donostin gehen duen justo aztetxo bat pasatzen, da bikarren amotz zeuden, eta han esan genuen, ba, bueno, bi hauen motza dira, eta egurre emango da hemen. Eta, a ber, agazte pasatzean, eta emaitzak hortu ezien ez. Ja, zizan behare pixka sinisten, eta hortik aurrea, ba, bueno, mentalidade puntu aldatu, entrenamentua pixka gehiago ez dutu, eta emaitza lortzen dira ez. Eta kontei dazu, zein ja zehatz mehat, ze, bueno, entzun ditugu, erbixak egoten diala, karrera askotan, zein da, erbi baten lana? Bueno, azkenean apoio ematia, ez? Apoio ematia eta askotan tiratzia ere, bai. Bueno, nik mas o menos baki zer ritmotan ibileiken beha. Eta gio egunak eta egun daude, eta psikologikoki ba, animo gio dako, gutxi gutxi dako, ba, bueno, hor momentu ditan izatea, ba, hor bat tira, ez? Aguantain berdea batzutan buia pare bat obeste, baina... Baina azkenean da behi ritmua jarri eta bere onduan egotia. Lehi asko bali bai kontrolatzo eta aurretik batzit izan jabilen, beha aurreak korrikatzeko gara eta nik guten espizka behira, baina bueno, azkenean da aluguan joan da ritmua marka hau ez. Orduan bat topera doianian, esportzuokin toperaino, ondiokan azarraketako eta olako garrazima botateko indiarra egiten dago maia. Bai.
momentu batzutan, gero konturaketan naiz, karreran ez, baina gero zatezio jo barkatu edo, neske. Gaina, behar ikusten duzte zinotela, baina, osea, ezintasun hori batzuten esan dau, ez, aldau, osea, aldau geixetak, jo, behar batzutan hori da, zaharraketan naiz, eta gero ikustet, ostia, bai, ba, alne ben. Baina, ba, bueno, ba, momentu horrekin, ba, fuf, ba, ez, azarratu jenez, eta buio botatzen, baina, bueno. Dana dela eskertzen da, ez da, olako apoio, olako laguntza, betzaien dote. Bai, oso gara, importantia da, eta de hecho, hasieran igual, oitu nintzen, beha, ba, karrera horrekin, ba, behak infaten, ez, eta igual, karrera matinen, ba, pare bat hiru behakin, eta ondo, emaitzak urtete ziala, baina gero, ba, beste karrera batzuk ez dezuten, jo, ba, hasi ez da izango da, nah, ose, ez da gitzu, ni beka zinbiot nire burua kontrolaiken da, jo, ba, behak zan da moan, ba, sinizketan bebai, ez? Eta, bueno, emaitzak etorten hasi zianien, ba, ja, sinietzen aportxoa, bueno, siniztu, o, bueno, ba, alde bela ikusten, ez? Eta hori, ba, posik. Aztian bost egun korrika, esan dau behak. Negua gordin doia, honezke hobe olaxe dau. Olakotan zer, kanpuan, barruan? Egisa esan, azken aldixan barruan inot gehiago. Eta nik uste torrek lagundu ustela kalidade hori, oza, mejora hori iken, nik uste dut, eh? Baina, bueno, beste batzutan be, hori, ba, neukan aztiek, ba, egualdi txarra honda be, kanpoa, oza, biharra neukan, ba, hori, ez da hitzu, oze, lanien be barruan, entrenau be barruan, eta neukan, ba, hori, gogoa, ba, kanpoa fan aiziek aldatu, eta bai, egunak eurisekin be urten dutela, baina, bai, inot, negu honetan batez be barruan bexe. Aner txikina da ondioka, baina kostiente da? Zer egiten dian aitea dama salapartaka korrik egiteko, entrenatzeko, karretara fateko? Bai. Ba, anerrek uste du zapatila jantzera da zeitzun ez. Eta aitea korrika, o amatxo korrika, o ja zeitzun daki ez. Eta entrenamentoa baita ditu, ba, beha ez dauen horario baten, eta ez da kostiente, baina karrera egunetan bai. Bai. Gaina, bueno, karrera asko intu Donosti aldian, aprobetsatuz, bueno, azte eurua pasatzen dut, anerrek gurasuak, ba, gurtsu ikuste dugu, mi horren behakin dauz, eta hau karrera egite dugu, eta, karo, bertan dago beti ikusteko ez, horren. Askotan hartzeu parte karrera ikusle bezala, ez? Eta zuen kalendarixua oso markauta dago hemendik aurrera, zer karrera asko dagotzu da horretik amaia? Ba hori, nik justo domekan neukan behasaineko amalauk ugura nebela egin, da bueno, ba, gaixotu nintzen eta ezin nintzen izan eben nint. Geo domeka honta, baina ez dut uste ingotenik dago amarreko primaverakoa Donosti, baina ondio makaltxo nau eta ez dugu gorputza exigi urtara. Eta gero, behigual, bai, objetibo moanen Donostiko maratoi erbixak. Eta erbixak, zehaz modako? Ba, nila zentrauta ja beste mota batzutan ez, Aloina dakot inskribizituan eta Aloina fuerte egiteko asmua, edo gogua, hori gauz bada gogua eta bestia nure iztegan, eta goia raidak aztea ez, ni raidako temporada diteot eta raide eta horren da, pixkat naztu, ba, mendiko biziletak, mendin korrika, ja, entrenamentu pixkat diferentia da ez. Baina, bueno, azte gula libra dometan, ba, bueno, ba, behakin. Bueno, ba, segi entrenaikien, eta ikusiko zaituztegu horre errepidietan, eta karreretan, eskarrik asko pareja. Zorratin, Ideia.